Zertan datza herritar kontsulta? Herritar kontsulta herritarren iritzia ezagutzeko tresna bat da. Interes publiko orokorreko eta udal eskumenekoak diren gai lokalen inguruan. Bazter geratuko dira legezkotasuna urratuko luketen kontsultak, edo halako emaitzak izan litzaketenak, eta, bereziki, giza eskubideak urratzea ekarriko luketenak, eta ogasun lokalari, udalaren finantza egonkortasunari, edo udalerriaren lurraldetasunari eragingo lieketenak. Nork aurkez dezake herritar kontsulta baten proposamena? Udaleko talde politikoek, erakunde ekimena deritzona. Udalbatzan erabakitzen da. Herritarrek, herritarren ekimen baten bidez. Nork aurkez dezake herritarren ekimen bat? Batzorde sustatzaile batek udalerrian erroldatutako 18 urtetik gorako gutxienez 3 pertsonek osatuak. Batzorde horretako kideak izango dira izan herritarrek inongo erakunde publikotarako hautetsitako ordezkariak. Edozein erregistro ofizialetan izen emandako pertsona juridiko batek. Bi herritar kontsulta mota daude edaduraren arabera. Sektoreko kontsultak. Kontsultak emaitzak edo ondorioek udalerriko lurralde eremu jakin bati edo udalerriaren zati bati baino eragingo ezpadio. Herri galdeketak. Emaitzak edo ondorioek herritar guztiei eragingo badie. Nola aurkez daiteke ekimena? Herritarren ekimena erregistratu behar da herritarrentzako informazio eta laguntza bulegoetan. Honako hauek adierazi behar dira. Kontsultan egin nahi diren galderen testu zehatza. Kontsulta egiteko arrazoiak. Kontsulta egitea proposatzen den lurralde eremua. Batzorde sustatzailea osatzen duten pertsonen identifikazioa. Eta sustatzaileak entitateak badira, beren gobernu organoen erabakiaren ziurtagiria. Udaleko web orrian jaitsi daiteke formularioa. Eta bete eta gero, herritarrentzako informazio eta laguntza bulegoetan eman edo online tramitatu, identifikazio txartel digitalaren bidez. Eta ekimena aurkeztu eta gero, zer? Ekimena udalbatzan eztabaidatuko da eta onartu beharko da. Onartu eta gero, kontsulta egitean nahi dutenen sinadurak aurkeztuko dira. Sektoreko edo lurralde eremu mugatuko kontsultak. Udalerrian erroldatuta dauden 16 urtetik gorako pertsonen 10%a gutxienez. Gaur egun, 20.000 baino apur bat gehiago dira gutxi gora behera. Herri galdeketetan, udalerrian erroldatuta dauden 18 urtetik gorako pertsonen 10%a gutxienez. Gaur egun, 20.000 dira gutxi gora behera. Sinadurak jasotzeko epea 90 egunekoa da. Arrazoi justifikatuak direla medio, gehienez 30 egun natural luza daiteke epe hori. Sinadurak eman eta baliozkotzat jo eta gero, udalbatzak kontsulta egitea onartu beharko du. Horrela gertatzen bada, alkateak ebazpena egingo du, eta alaon argitaratuko da. Argitaratu eta gero, kontsulta egingo da urte bakoitzerako ezarritako daten arabera. Sinadurak jaso eta gero, kontsulta egiten da, udalbatzak oniritzia eman behar du. Beti ere baldintza guztiak betetzen badira. Baina, behin betiko ideia egin baino lehen, estatuko gobernuaren baimena lortu behar da. Izapide hauen ondoren, kontsultara deitzen da. Nola izan dezaket planteatu diren kontsulten berri? Urtero alkateak urrengo urteko datak argitaratuko ditu. Gehienez urtean bi kontsulta egingo dira. Kontsulta bakoitzean galdera bat baino gehiago planteatu ahal izango dira. Kontsulta prozesuari hasiera ematen diolarik, ezingo da gai berari edo antzeko besteren bati buruzko beste kontsultarik sustatu, harik eta 4 urte igaro arte kontsulta hori egiten denetik. 2017 urtean, kontsulta azaroaren 26an egingo da. Kontsulta baino lehen informazio kanpaina egingo da. Kanpaina horretan ekitaldi irekiak planteatu ahal izango dira. Galdera planteatu duten pertsona edo entitateak informazioa eman ahal izango diete herritarrei. Kontsulta egin eta gero, udalak bere egingo ditu proposamenak, herri galdeketetan emaitzak lotesleak dira. Sektoreko edo lurralde eremu mugatuko kontsultetan, printzipioz ez dira lotesleak. Non aurki dezaket argibide gehiago? Udaleko web orrian. Herritarren parte hartzerako zerbitzuan, participación gidoia parte hartzea abildua@vitoriagidoiagasteiz.org eta 9455-1687 telefonoan.